Kaixo, puntu baten simetrikoa bilatuko dugu plano batekiko. Ados. Har dezagun A planoa, isa gehi zeta berdin bat. Eta har dezagun P puntua. Ikusiko dugu nolako dan planoa, kokatuko dugu P puntua, eta plano horren beste aldean eta distantzia berera dagoen puntua bilatuko dugu. Hau da, Pren simetrikoa planoarekiko. Marraz dezagun lehenik planoa. Hau dugu A planoa. Hor da. Hor antzematen da nolako dan plano. Ados. Goazen kokatze bain P puntua. Minus bat puntua. Hor da. Planoaren oen azpikalde. Beste aldean egonik, bere simetrikoa planoaren alde hontan eta distantzia berera egon barko. Nola bilatuko dugu hori? Lehenik, goazen ikustea zein dan planoaren vektore normala. Bat vektorea dugu, hau da, U vektorea. Hemen dauko. Hortzen da. Ikusten da nola plano horrekiko elkartzuta da. Hortzen da. Ados? Hortaz, lehenengo lana izango dugu zuzen bat lortzea P puntutik pasako dena eta vektore horren norantzan edo norabidean dagoena. Hau da, P puntutik pasatzen dena eta planoarekiko elkartzuta dena. P puntua eta U vektorea harturik bilatuko dugu zuzen hori. Hortzen dugu, berdez dagoen hori. Hor ikusten dugu nola zeharkatzen duen planoa elkartzutean eta P puntutik pasatzen. Hortzen. Ongi. Bilatu behar dugun Pren simetrikoa alde hontan dago planoaren bestaldean eta distantzia berera. Hortaz jakin behar dugu nun ebakiko duen zuzen horrek planoa. Zuzen eta planoaren ebaki puntua C puntua dugu. 0,0 bat puntua. Hemen antzeman dezakegu, hortzen dago. Ebaki puntua. Ados. Distantzia berera, baino zuzenaren alde honetan bilatu behar dugu Pren simetrikoa. Koazen hortaz lehenik P-tik zera doan vektorea bilatzea. V vektorea daukagu hori. Hortzen antzeman daiteke. P-tik zera doan vektore hori. Ados, vektore hori bera kokatuko dugu zeren beste aldera eta eramango gaitu zuzenean bilatzen dugun puntura. Hortaz, C puntuari gehitu ingo diogu vektorea. Hortaz, C puntua gehi V vektorea eramango gaitu D puntura. Hau da, bilatzen genuen puntura. Hortzen. Puntu gorri hori ikusi edo antzeman daiteke nola Pren simetrikoa da. Horixe zen. Aio.